dakitenean, uzten dio sekretu batek sekretu izateari. Lau dira ordea, bikote batek dauzkan belarriak. Izan alditeke harreman sekretu bat, harremanaren sekretua? Arrunten modura, senarra dator barrura, joaren joaz laizter hartu du aziak elmuga. Gero betiko ohitura, nekea eta logura, azken musu bat aztu ostean seko geratu da. Naiz bakarrik nauen utzi, kulerorik ez du jantzi, setu ezak tentaldiari ezin dio eutxi. Lengoa zen horren gutxi, trenetik zergatik eitxi, gozamenaren geltokiraino ez bada iritsi. Behin aitzuloan sartuta, samurtasunaren punta, atzamarraren eskutan dago helburu arrunta. Orgasmoraino pausuka, eraman beharra nauka, alboko pendoi artega horrek ezin izan duta. Sumendiaren epela, berotzen doan bezala, izaretara bideratzen da arrasto umela. Hau bai harreman fidela, sexusko autonovela, laztan bakoitzak bere txikian asetzen hauela. Igurtzi baten ostean, hurrengoaren eskea, gozamensuak astera doaz nire hankartean. Tardara luze batean, murgildu naiz papatean, ta sekretua ezin izan dut gorde isilpean. Asperenak salaturik, albokoak eskaturik, lasai gizona ez baita izan ametsa besterik. Ondoren isil-isili, buelta erdia emani, loak hartu nau irribarretxu eta kuleroari. Loak hartu nau irribarretxu eta kuleroari.